Bueno, hemen hasiera baten ikusten duzu zatiketa bat. Baina begiratzen baduzu apur bat hobeto ikusten duzu nola zenbakitzailean ez dago ekizik. Hau da, esan dezakegu funtzio hau dela konstante bat biderkatuta beste funtzio batekin. Eta funtzio hori izango litzateke hau. Baina oraindik hau beste modu batera idaz dezakegu. Ze zatiketa bat izan beharrian bigarren biderkagai hau berreketa bat da zatitzailean dagoena eta berretzaile negatiboa ipiniz beste itxura hartzen du funtzioak. Orain, kontuan hartu behar dozuna da, gure funtzioa deribatzeko dala konstante bat, bider, funtzio bat. Badakizu, olako funtzioak deribatzen direla, konstantea biderkatzen ipintzen, eta horren ondoren ipini behar duguna izango da funtzioaren deribatua. Hau da, daukago -3, bider, eta orain deribatu behar dugu berretura hori. Bat kenekizkarratu, berretuta, -1 erdirekin. Bueno, horretarako erabiliko dugun legea da hau. Orain ja askotan erabili dugu berreketa baten deribatua. Bueno, orduan hasiko gara deribatzen. F'x orduan izango da -3 eta orain deribatu behar dugu berreketa hori. Berreketa hori deribatzen da berretzailea ipiniz eta berretura berriro idatziz, baina orain berretzaileari bat kentzen diogu. -1 erdi, ken bat. Eta legeak esaten duen moduan, orain, etorriko litzateke oinarrian dagoen funtzioaren deribatua. Hau da, deribatu behar dugu bat kenekiz karratu. Hemen ikusten duzu, -3 eta -1 erdi biderkatuta, 3 erdi ematen dute, eta gero geratzen den berretura da bat kenekiz karratu, ber -1 erdi ken bat. Hau da, -3 erdi. Eta orain dator bat kenekiz karraturen deribatua. Eta hori da 0 ken 2x, hau da -2x. Bueno, deribatu dugu dana orain gauzak pixkat hobeto ipini behar ditugu. Zenbakitzailean geratzen da 3 eta 2 biderkatuta, -2x-ekin biderkatuta. Eta izendatzailean geratzen da 2 eta bat kenekiz karratu, baina orain berretuta 3 erdirekin. 3 bider -2, -6. -6x, zati, 2, eta orain hau erroketa moduan ipiniko dugu. Erro karratua dugu, eta hemen bat kenekiz karratu berriro. Piskat hau hobeto simplifikatzen badugu, -6 eta 2 simplifikagarria dira, beraz -3x zenbakitzailean, eta izendatzailean geratzen den erroketa horretatik atera dezakegu bat kenekiz karratu parentesia, bat kenekiz karratu barruan utziz. Bueno, hemen hasteko ikusten duzu biderkadura bat. Biderkatu egiten dira funtzio hau, funtzio honekin. Hori da nagusiki ikusten duguna. Orduan hasiko gara, lehengo lege hau erabilita, esaten funtzioaren deribatua izango da. Deribatzen dugu lehengo funtzioa, hau da, lehengo biderkagaia deribatzen dugu 7 ber x gehi bat, eta gero idazten dugu bigarren biderkagaia deribatu gabe. Eta orain alderantziz, gehi erdian ipinita, orain 7 ber x gehi bat ez dugu deribatzen, eta deribatuko duguna izango da e ber -x.
Bueno, orain hemen daukagu deribatzeko funtzio hau. 7 ber x gehi bat, eta hori lege honekin egingo dugu. Bueno, lege horrek esaten du esponentziala deribatzen dela, era honetan, deribatzen dugu berretzailean dagoena, x gehi bat kasu honetan, esponentziala bera idazten dugu berriro, eta gero, nepertarra, logaritmo nepertarra, a, kasu honetan, logaritmo nepertarra 7. Hori dana da, deribazioa 7 ber x gehi batena. Baina gogoratu gero datorrela e ber minus x, deribatu barik utzi duguna, orain deribatu barik ipintzen duguna 7 ber x gehi bat, eta orain ere hemen egin behar dugu esponentzial baten deribatua. Esponentzialaren deribatua da berretzailearen deribatua bardin. E ber minus x, esponentziala bera, barriro, eta bukatu nepertarra e ipinez. Berdin, hemen daukagu. Deribatu behar dugu x gehi bat. Hori da hemen daukaguna. Bueno, bere deribatua bat da. Orduan, bat ber 7 ber x gehi bat, bider nepertarra 7, bider e ber minus 7. Gehi 7 ber x gehi bat, deribatua minus x-ena minus bat da, e ber minus x, eta nepertarra e. Nepertarra e bat da. Logaritmo nepertarraren definizioa erabilita. Segitzen dugu, orain ipiniko ditugu biderkadura bakoitzean konstantiak aurrian. Hau da, nepertarra 7 daukaguna hemen, hori da aurrian ipiniko duguna, nepertarra 7, bat ez dugu ipiniko, 7 ber x gehi bat, eta e ber minus x. Gehi, orain hemen esan dugu, gehi eta minus bat honek minus emango dute, beraz orain plus ipini biharrian, minus ipiniko dugu, ken, bestago beste konstanterik, 7 ber x gehi bat, bider e ber minus x. Olako esponentzialetan askotan gertatzen da amaieran, errepikatzen direla biderkagai batzuk, kasu honetan ikusten duzu errepikatzen direla 7 ber x gehi bat, eta e ber minus x ere bai. Bueno, biak biderkagai komun moduan ateratzen ditugu, eta geratzen da 7 ber x gehi bat, bider e ber minus x, eta parentesi barruan, nepertarra 7, ken bat biderkagai honetan, dana atera dugulako biderkagai komun moduan.